Arratsalde on denoi, badakit Bernardatzaga itxaroten ari zaretela, baina deitu digu eta esan digu arazo bat izan duelako txarekin, eta orduan etortzen den bitartean eskatu digu bere bizitzaren datu pare batzuk edo kontatzeko. Dakizunez, Bernardatzaga ez da bere izena, Jose Idazu Garmendia baizik. Bera jaio zen, orain dela 71 urte, eta izan zen 1941 uztailaren 27. Jaio zen Asteasun, Gipuzkoan, eta orain bertan Zaldunbordon, Araban bizi da. Egia da, beste herri batean, beste herri batzutan bizi zen, adibidez Barcelonan edo Bilbon, hiriak dira eta bera ikasi zuen ekonomia eta filosofia, lizentziatu da, eta gainera lanpostu asko eduki zuen. Adibidez, hasieran banku batean lan egin zuen. Gero, utzi zuen bere lana eta erabaki zuen idaztea. Eta horrela, bera prestatzen ditu testu ugari, adibidez, poesiak, ipuinak, novelak eta saiakerak. Dakizuenez, arrakatza asko izan du beti, bai Euskal Herrian, bai Atzarrian, eta hori dela eta bere lanak hainbat hizkuntzetara itzuli dira. Haren obra famatuenak hurrengo batzuek direla, esan dezakegu. Behin baten memoriak, Panpina ustela, Obabakoak, eta haiengandik narratibako saria nazionala irabazi egin zuen, eta RAEko kide bihurtu zen. Eta bere liburu batzuk zinemara eta antzerkira eraman dira. Adibidez, Aitona, Martin eta Biok. Zorionez, badirudi hemendik etortzen dela, orduan jaun-andreok, usten dizuet Bernardatzaga bigarriarekin.